Urte berri onden hoi eta ongit dorri Lasto Txapelen kanalera hemengo kanaleko lehen da biziko bideo honetan eta horregatik hasiko gara betiko lez Total War Warhammerrekin Warhammerreko jokoak nire kanalean oso ohikoak direlako eta tradizio hori mantenduko dugu eta gaur laugarren aldiz, emango diogu aukera bat Kaosaren ipotxei. Laugarren aldiz esaten dut 3 lor legendario delako eta 3 frogatit dugulako. Eta ez genion agian nahi genuken zuku guztia atera, kanpaina izan dako gertaeren gatik, bere ekonomia nola funtzionatzen duen oso ongi eskontolatzeagatik, eta horretaz aparte ere frogatit dugu Warhammer bat bieteruko fakzio guztiak, eta beno, gauzatxo berririk ere ez datorren ez, izate Shadow of Change-eko guztia gertatu estan ez dakit, ze gertatuko den. Hemen, ia horrengo DLC-arekin apirilean duko denarekin ze gertatu daiteken edo noa planteatzen duten hori beraz, kanpaina horria, Imperio Immortalak a ver non zaude hemen Isan kazanta jarnach grund Victraza Dragoa Vale, hasierako armadan dauzkagu orkoak Goblinak, hemen hiltzen badira ere askorik ez zaigu asolako, hori gezurra da, hori teorian soilik da, gero Infernuko guardia, aizkora eta eskopeta armarekin, biak bat, bi bider bat Kaosaren ipotxak trabukoarekin, eta hemen kada izutik jaiotako map hasiko gara zonalde honetan, Imrik aspirado dago, hortik eskabainak ere badaude izatez badiru ipotxauk ere edozen tokitan egoteko gai daude, lehen jartzen duze toki diren hauentzat onena, kaso honetan badiru ipotxek ez dutenak, beste batzuk esaterako izan ditzakete lurretan edo desertuetan edo horrelakoetan, desertuak hemen daude. Hemen informazio apur bat, drazo bat, elzeniciento, lehena eta apur bat Kaosaren ipotxarenak, irakurri nahi baduzue, gelditu bideoa. Eta basiko gara, kanpaina zer moduz moldatzen garen hasiera honetan. Ongo egon litzateke gauzatxo hauek hau gabe agertuko balira edo lortzeko aukera balego. Oso irudi poletak direlako eta beraz, kanpaina hau ganez bukatu, baina erakusteko berriz ere agian gauzak patxada handiagorekin hartu beharko ditugu, bestela arazoak izateko aukerak asko biderkatuko zaizkigu eta horrelakorik ere ez dugu nahi. Gul Angorthar Ulama Janachrand Andokas Manari Vale, jokoaren mekanika.
egin borrok eta lortu esklaboak izatez ekonomia industrialaren efizientzia areagotzeko eta horrela indar militarra goraka joateko, erabili armamentua infernuaren nola da errarian irazteko indarra eta zenbat unitate izan ditzakezun. Hau da, ipotz unitateak monstruak eta izan aldituzu hasiera batean esaterako bakoitzeko 2, eta 2 horiek dituzunean beste arma batean ezingo zenituzke jarri.